Andrea Loyola daukagu gurekin, dantzaria. Txikitatik egonda hemendik arat gauza ezberdinak frogatzen eta bere lekua aurkitzen saiatzen. Goazen ba, bere ezagutzera. Hola Andrea, pues ongi etorri. Eskerrik asko. Eta konta iguzu, nortzara edo nola aurkezten duzu zure burua? Andrea naiz, Iruñakoa, hemen ikasi nun Amaiur ikastolan, gero Iturrama institutuan, baina ja 18 urtekin institutua... Ospa. Bai, Ospa, Gasteizera, dantza ikastera, eta gero 19 urterekin hasi nintzen lanean, Donostin, dantza konpainia batekin, eta ondoren bueltatu nintzen berriro ere Gasteizera, lan egitera, Madrilen egon naiz, orduan... Gora eta bera, ez? Bai, iritsi berria Iruñara. Bai, orain dela hilabete gutxi eta pozik. Orain hemen mugimendua dago eta gauza asko... Pilpilean, ez? Sortzen hor. Sortzen. Orduan betidanik egontzara dantzaren munduan murgilduta. Bai. Txikitatik? Ez, hori ez da... Txikitan egiten nuen dantza, baina gero utzi nuen, futbolean aritu nintzen. Beitu? Bai, mugimenduan beti, eta gauza asko egiten, pintura egiten, edo... Bai. Baina gero ja 13 urterekin nik erabaki nun hori berriro ere saiatzea, eta pixkanak hasi nintzen, eskola berri batean, eta pixkanakan nik ikusten nun nire interesa edo sentimendua edo pasioa ezakit nola esan, handitzen zijoan eta pixkanaka sartu murgildu nintzen, pixket gehiago, eta ja, batxilergoa ikasterakoan erabaki nun, Gasteizera joanen nintzala, dantza klasikoa ikasi nuen bertan, 2 urtez, eta gero egia esan da, bizkor joan nintzen Donostira eta koreografo askorekin lanean, orduan dana hola, juntzan. Batetik bestera. Bai, baina egia da, azkenengo 2 urteak Madrilen egon naiz eta beste gauza asko egin ditut. Bai, antzerkiarekin adibidez saiatu nintzen, badakitzu antzerkiarekin... Bai, antzerki munduan nabilela, bai. Hori da. Orduan beste gauza batzuk frogatu dituzu, ez? Gustoko duzu horrela beti izan duzu gustoko gauza ezberdinak eta frogatzea? Bai, egia esan da, bai. Pentsatzen dut, agian ondoren pentsatzen duzu, ez? Eta berez, naiz eta txikitan pintura egin, baina gero institutoan nire kabuz oraindik pintatzen nuen, ez? Edo gauzak egiten nituen, futbolean lagunekin aritzen nintzen, ikasketak gustokoak nituen, beti pertsonaren inguruko gauzak, orain ere psikologia ikasten dut, gauza nahiko kuriosoa naiz, pertsona kuriosoa. Anitzak ez, gauza anitzak, baina beti baita ere dantza izan da hor zure bizitzan egon den zerbait, ez? Nahiko egonkorra naiz eta, gora beratxua, baina... Bai. Eta txikia zinenean nolakoa zinen? Oso mugitua, hori, nire amak hori dio, esaten du, bai, hori dio, oso mugitua, beti dana begiratzen, ez dakit, arbola bat badago goian, holakoa. Eta gaztetan ere horrelakoa, edo... Gaztetan, esan behar dut, niña buena izan naizela. Bai, Bai. Gurasoak pozik egon dira, zin dira kexatu. Hori uste dut, bai, nahiko pozik. Bai, niña buena, baina astebururu juelga, Oso ondo. Hori bai, vamos. Baina bai, ikasketak ondo eramaten nituen, gero baletera juten nintzen, eta... Nahiko zorrotza da, ez? Dantza ikasketak edo egiten dituzunean gaztetik. Nahiko, rutina zorrotz bat eraman behar duzu, ez? Daukazu beti ikasketak, eta gero entrenamendua, ez? Dantza entrenamentua. Bai. Arratsaldetan, ez? Azken finean, edozein pertsonak kirol bat egiten duena modu profesionalean edo konpetitzeko, ez? Egunero gomerzara,
konstantzia, lan egin, eta bai, hori da dantza baita ere. Azken finean, gorputza edukatzen duzu, ez, edo irakasten diozu gorputzari, orduan hori denbora behar du, pazientzia, eta egunerokoa egin, pixket egunero. Azkenean zure lan tresna da, ez, zure gorputza. Orduan hori egunero landu behar duzu, ez, gero behar denean, behar den moduan egoteko, ez? Bai, eta ikasi gorputza zaintzen. Gero hori baita ere urteak pasdala, ez, hori ikasten duzu, ze jaten duzun, edo gauero masajeren bat egin, edo dutxa fria, edo gauza hauek. Ja, interesatzen zara eta konturatzen zara, ostra, gorputza bat daukat, nire tresna da, zaindu behar, kontzientzia izan behar, gauza horiek. Eta nolakoa da Iruñean dagoen dantza eskola? Zu 13 urtekin, sartu zinen, imaginatzen dut, Iruñeko dantza eskolan, Nafarroako dantza eskolan. Eta nolakoa da edo... Ez, nik ikasi nun beste... Beste eskola batean. Bai, Diana Casas eskola de danza. Bai. Eta berez, bueno, nik nire esperientzia bertan oso ona izan zen. Oso ona. Bai, bai. Egia da, Dianak hasi berria zela, ez, bere eskolarekin, eta pixket ni sartu nintzen, eta lehenbiziko promozioa edo izan nintzen. Beste, bueno, beste... Zure klasekideekin batera, ez? Nire klasekideekin. Eta kuriosoa da, zeren orain nire klase horretan egon ginen neskak, bata aktorea da Madrilen, eta teatro laran egoten da, beste bata kantantea da, Oten agertu zen telesaioan, bai, bestea margozten du, orduan izan zen, bestea kamararekin eta ibiltzen da. Guztiak artearen munduan, no? Bai, artearen munduan, modu batean edo bestean. Promozio potentea orduan zineten. Bai. Eta hori nabaria zen klasean giroan, eta... Bai, nahiko giro polita. Baita ere, jendeak dio ez beti dantza munduan dagoela pixkate giro, kompetizio giro handia, ez, eta baita ere hori egia da? Zuk horrela bizi izan duzu edo ikusi izan duzu horrelakorik? Nik pertsonalki nire klaseetan edo lan egiten dudanean jendearekin, nien naiz modu horretan erlazionatzen. Egia da, beste toki batzuetan esperientzia hori izan dudala. Orduan bai, gauza horiek ematen dira. Eta nik nire partez ez du pena merezi. Hori argi daukat orain, urteak pasa ondoren eta esperientzia izan ondoren, nik giro batean lan egin behar dut gustora. Eta gainera, hori orokorrean nik uste dut artista guztiok behar dutela klima bat edo egoera bat non konfiantzan egon, modu horretan dana fluitzen du, eta ez dakit nola esan. Ideiak ateratzen dira, ez, eta konfiantza daukazu hau proposatzeko, eta ondo bada, ondo. Ez zain ondo ez bada, ez da zer pasatzen. Bai, baina errespetuz edo, jendeak errespetuz hartzea zure... Claro, bestela tensioan edo zaude, edo borrokan ez, edo konpetitzen, eta horrek mozten du kanalak edo flujoa, edo bai, sormena mozten du guztiz. Orduan nire partez, eta gero aparte pertsonalki ez, agian pertsona batek ezakit, baina min egin, ezakit nola esan. Bai, mindu dezakezu norbait, ez? Mindu dezakezu norbait, orduan, bai. Orduan, hori nire esperientziatik, baina bai, gauza horiek ematen dira. Eta baita ere bestalde batetik nolakoa da hain txikitatik, zure gorputza hain kontziente izatearen kontua, ez? Eta zure gorputza, esan duzu moduan, baita ere zure lan tresna denez, jakin behar duzu nola zaindu eta nola kudeatu edo, baina azkenean baita ere badaukazu kontzientzia handia, ez? Eta nola da hori? Ni egia esan da, hori konturatu nintzen, Madrilera iritsi nintzen psikologia ikastera unibertsitatean, orain dela 2 urte. Eta orduan konturatu nintzen nire klaseko kideak ez, gehiengoa institutotik zetozen, eta ez zuten izan karrera artistiko bat, edo ez zuten bere motxilan karrera artistikoa eramaten, eta nik bai.
Orduan konturatu nintzen, hori, maneukala beste pertzepzio bat, edo klasean egoteko egoera, ez? Edo pertsona batek hitz egiten duenean konturatzen zara zein dan bere gorputza, edo askotan nik esan dezaket bai, baina barnetik eta nire gorputzak esaten du ez, adibidez. Bai, eta gorputzak esaten du ez. Orduan gauza horiek perzibitzen dituzu, osea, konturatzen zara, ez? Eta, agian, pertsona batek ez dena inkonsientea, ez da konturatuko, baina zuk bai, dana nabaritzen duzu. Eta, espazialki, eta ja modu kreatiboan baita, ez? Edo, genuen irakasle bat, hau markatu hautzi ninduen. Antropologiako irakasleak bidaltzen zigun redakzioak egitea. Gai baten inguruan, baina ez zuen plantillarik ematen. Eta jendea bat zen en plan, baina nola egin behar dut testua, eta gai honen inguruan, baina zer esango dut, edo jendeak ez zeukan, nola esaten da, opinion kritika. Bai, iritzi kritiko bat, ez? Iritzi kritiko bat alor baten inguruan, ez? Estrukturarik ematen ez bazioten, edo jendea... Bai, askatasun horrek, ez? Batzutan jendea beldurtzen du, ez? Bai, normala da beldurtzea, baina, bueno, nire ustez, oian baita ere pertsonala da, daukagun irakaskuntzan, ez, askotan ez dago espazio handia horretarako, ez, pentsatzeko edo zure ideia propioak izateko. Eta zer egiten dugu askotan, bai, asko ikasi, baina ez gure ideien inguruan. Orduan, gero hori nabari da, ez, bizitzan edo hori ez baduzu kontzientzia hor jarri eta hori ez baduzu eraikitzen, Eta zure ustez, zure artea edo dantza edo artearen munduan ibiltzearena hori eman dizu? Bai. Azken finean, artea edo dantza, ez zait inporta zein artea den, hizkuntza bezala, ez, zer edo zer esateko dago. Izan daiteke zerbait razionalago edo zerbait... Bizeralagoa, ez? Bizeralago, dantza oso bizerala da. Ez da oso emozionala, ez? Gorputzarekin lan egiten dugu, badira beste arte batzuk, adibidez, idazkera, razionalagoa izan daiteke, baina hala ere oso bizerala izan daiteke idazkera baita, eta dantza razionala baita ere. Depende nondik egiten duzun, edo zer nolakoa den prozesua, baina bai, zeo zer esaten dugu, eta azken finean, gai bat hartzen dugu, eta horren inguruan ikertzen dugu gure gorputzarekin, ez? Orduan bai, beti zeo zer eramaten duzu etxera pentsatzeko, edo konturatzeko, eta hori oso interesgarria da. Eta zure ustez, artea hezkuntzan murgilduta egongo balitz, iritzi kritikoa edo gehiago landuko genuke? Bai, seguruenik, bai. Dudari gabe. Eta beste gauza asko baita. Eta ze momentutan adibidez esan zenuen, joan zinela Gasteizera, gero egon zinela Donostin konpainia batean, profesionalki hor lanean, eta ze momentutan esan zenuen, hau alde batera utzi nahi dut, eta nahi dut ikasi psikologia edo beste zerbait egin? Hain murgilduta nengoen dantzan, ni sentitzen nuen beste Andrearen edo nire pertsonaren beste atal batzuk ere realizatu edo ezakit landu, ez? Landu behar nituela edo behar hori nuen. Orduan urte batez, ni sentitu nuen transizio bezala. Joan nintzen Gasteizera, beste proiektu batean 6 hilabetez lan egitera, bertan yoga ikasi nuen oso ondo. Aurrerago baita ere jarraitu izan dut yogarekin eta asko landu dut yoga. Orduan momentu horretan erabaki nuen, ez? Eta baita ere barnean neukan hau zen, nola esan, goze grina edo, ez? Bai. Goze nintzen Madrilera edo leku handi batera... Hiri handi batera joateko, ez? Hiri handi batera joateko eta gauza berriak probatzeko, antzerkia, idazkera, yogarekin jarraitu nuen, dantzan baita ere, baina ez egunerokoan, unibertsitatea frogatu nuen. Orduan gauza horiek
nolabait bete nituen, ez, barnetik, eta orain sentitzen dut, orain dela, ezakit, bueno, etorren nintzen martxoan, ez, konfinamendua hemen pasatzera, eta ja Madriletik bueltatu nintzen, eta sentitzen dut motxilan hainbeste gauza daramat orain, ez, Iruñan nago, baina oraindik oroitzapen asko ditut, orduan nolabait berriro ere eraikitzen ari dut neure burua, ez? Hemen sustraiak sentitzen ditut, baina motxilan dakarrana baita nirea da, ez? Nire pertsonaren parte orduan. Nolabait hola egiten edo ez dakit eraikitzen nago guztia, orduan. Batzutan, zuk uste duzu, ze azkenean, bueno, pues, arte arlo bat, ez, adiez, dantza edo gure pasioa denean, ordu asko, ez, betetzen ditugu edo pasatzen ditugu horretan, ez, pues entrenamenduetan, gero antzeslan bat prestatzen edo, eta batzutan zuk uste zaila dela hor muga jartzea, ze beste lanbide bat beti dauka pues, lan orduak eta gero aisialdi orduak edo, eta zuk hor diozu, ez, baneukan sentsazioa Andrearen beste parteak pues, alde batera utzita nituela, ez? Hori gertatzen alda zure artean oso sartuta zaudenean? Bai, hori gertatzen da. Eta nire ustez, hori ez gertatzeko tresnak edo gutxienez hori erreklamatzea, ez? Lan baldintza batzuk erreklamatu behar dira. Gainera askotan orduak ez daude ordainduak, adibidez, hori beste, zuk esan duzun bezala, beste lan batean ez da hori ulertzen. Nire ustez, oso erraza da esatea arazoa dela sistema edo soziala, ez? Bai. Beste alde batera botatzen duzu pilota, baina egia da hori pasatzen dela, ez? Eta hori horregatik gure responsabilitatea da hori reklamatzea, ez? Edo zeo zer gertatzen bada, non ikusten dugu ez direla baldintza horiek betetzen, limiteak jarri edo gure responsabilitatea da hori baita ere eraikitzea eta hori, azken finean hori arazoa da, nire ustez mundu honetan non burua dago konstanteki, ez, operatzen, ez dago ez dago espaziorik arteari, ez, edo... Artearentzat, ez? Bai, artearentzat, orduan, arazo pixka bat da, hor dago arazoa pixka. Eta zein da dantzak eman dizun gauzarik positiboena eta negatiboena? Ze galdera zaila. Oraintxe bertan ez dakiz ere esan. Positiboena konpartitzean ikuste dut. Publikoarekin edo jendearekin? Karo, askotan publikoarekin, ez, eta agian antzeslan bat bukatzen duzu eta norbait etortzen da, ez, edo hori pasa izan zait negarrez, ez, emozionatu dala, edo adibidez, konpainia honekin dantzatzen genuen pieza bat, Mikel Laboaren musikarekin, oso polita eta oso hunkigarria, orduan jendeak benetan sentitzen zuen, osea, zen como, Euskal Herria, Euskara, zure sustraiak hor bertan, ez, hori dantzatzea, eta jendeak emozionatzen zen, hori sentitzen zuten, hori oso polita da. Baina oraintxe bertan, klaseak ematen ditut, baita beste bi proiektutan nago dantzatzen, orduan, momentu hori disfrutatzea, orain esango nuke dela oberena edo, bai. Aukera hori izatea, ez? Modu horretan bizitzeko edo esperimentatzeko edo sortzeko. Eta okerrena? Eta okerrena... Okerrena... Batzuetan pasa izan zait, badira hori, igual antzeslan bat, ez, ordu asko sartzen dituzu edo eta bada momentu bat non esaten duzu, zergatik egiten dut hau. Ez, benetan hemen ordu asko, benetan zer egiten dut hemen, no? Baina aldi berean galdera horiek egitea ondo da, zeren
obligatzen zaitu berriro ere zurekin hitz egitera, reafirmatzera, baina zergatik egiten duzu hau, honegatik, bestegatik, bale. Eta nire partez hasieran izan zen modu egoista batean, nire pasioa, nire sentimendua, baina oraintxe bertan hori ez dauka pisu asko, oraintxe bertan konpartitzea besteekin. Nik klasea eman ondoren ikusten dut neskak nola joaten direla etxera, momentu hori haientzat da, gorputzarekin jarri diezu harremanean, ez? Normalean ez dago hori mundu mental honetan. Orduan bere gorputzarekin harremanean sartu dira, modu goxo batean, ez? Zaintzen, ikusi dute beure burua, seguroa eta hori ikusteak, niretza da, hori ematen dit orain bizia edo jarraitzeko motorea hori. Motorea. Bai. Interesgarria, oso arketa guzti horiek. Bai. Eta ze proiektutan zauden murgilduta orain, Andreas? Esan duzu bi proiektutan zaudela, ez? Konto iguzu, a ber. Bai. Lehenbizikoa Uharten, Uharte Arte Garaikideko zentroan. Produkziorako residentzia bat eman ziguten, proiektua Miti Komunidad Artistika deitzen da. Eta pieza bat ari gara sortzen, baditugu lantalde desberdinak, lantalde batean 3 dantzari gaude, beste lantalde batean 2 DJ, beste lantalde batean argazkiak eta kamera atzean dagoen neska, eta beste lantalde batean diseinadorea edo diseinua, arropak, jantziak egiten dituen pertsonak. Orduan, oso interesgarria da, ez da, lantalde bakoitzak ez du bere kabuz lan egiten, ez? Elkarrekin egiten dugu lan. Orduan, gure ideiak, musika egiten ari diren bi mutikoei, ez? Nolabait, janaria ematen diegu, ez? Hori musika hori egiteko, sortzeko. Bai, de hecho, Uharten badaukate kabina bat, ez? Grabazio kabina bat. Batean daude haiek beren mailarekin, eta bestean gu mikrofonerekin, ez? Abotsak eta grabatzen, eta... Orduan zuek gorputza ez ezik baita ere grabatzen dituzue zuen abotsak? Bai, hori da, orduan izan da, edo izaten ari da prozesu bat non elkartzen gara, elkarlanean gaude, ez? Eta ez gaude guztiz, dantza egiten dutenak, dantza bakarrik edo nolabait. Orduan oso interesgarria da, baina baita ere gorputzarekin ari gara saiatzen, ez? Orduan. Interesgarria. Nola du izena proiektuak edo oraindik dago hor sortzen? Momentuz Miti Komunidad Artistika. Bale. Eta gerokoak. Bai, gerokoak ikusiko da. Ze polita ez, horrelako leku bat ere egotea Iruñan, horrelako residentzia edo residentziak egoteko, ez? Ez da bakarrik proiektua entzaio eta gero ikuskizuna baizik eta badukazu hor aztia denbora, ez? Esploratzeko, ez? Gauza berriak probatzeko. Bai, guztiz. Horrela izan beharko zen nire ustez. Bai, beharko litzateke, bai. Bestela artea ez dauka zentzurik. Berriro ere zerbait bizkor kontsumitzeko. Bai, produktu bat ez, bihurtzen da bestela eta... Eta hori ez da gauza. Orduan, bai. Eta ze beharrezkoa, badukazu beste proiektu bat, ez? Guazen lehenengo hitz egitera horri buruz, eta gero... Beste proiektua Beki Siegelekin, Conmoción Danza, kompainia, bai. Badarama Beki hemen, ez dakit, 25 urte lanean edo... Eta badauka bere kompainia, ez? Eta askotan egiten dituzte gauzak, kolektibo batzuekin, ez? Parkinson duten pertsonekin, edo... Itxuekin baita ere, intzuten bat, ez? Bai. Maderas de ber. Bai, hori da. Eta, oraingoan badauka pieza bat, Tempu sin Templo, Gema sarietan finalista dana, eta, ni iritsi berri naiz Iruñera, eta galdetu egin ditu, parte hartu nahi duzu, pieza hau daukagu, dantzari bat behar dut, eta, berarekin nago baita ere astero entsaioak egiten, eta oso gustora. Oso diferentea, ez? Beste prozesua da sormen prozesua, ez?
ikertzen, eta Bekik badauka bere motxilan, esan dezaket, badarama urte asko eta asko gorputzaren inguruan ja ikerkuntza bat egina. Orduan, bere munduan sartzen zara, murgiltzen zara, baina oso interesgarria da bera ikustea lanean, oso pedagogikoa da, nola esaten dituen gauzak, eta nik ikusi dezaket bere begietan, esaten dizun hori sentitzen duela, eta orduan hori oso interesgarria da, oso diferentea. Eta kolektibo espezifiko batekin egiten du lan, obra honetan ere, edo bakarrik profesionalekin? Bai, profesionalekin. Hori, bai. Bere konpainia ja daukan egina, eta hori oso interesgarria baita niretzat beraiekin lan egitea, ez? Gehiengoak nik baino esperientzia gehiago. Bai, bere munduan sartzea, ez? Eta beraietaz ikastea edo... Bai. Askok aktoreak dira, baina Bekirekin hasi ziren dantzan, orduan urte asko daramaten dantzan, baina beti Bekirekin, eta ikusi dezaket beren gorputza, ez, nola dagoen Bekiren lenguaiarekin guztiz irakatsia, ez, eta hori una pasada. Interesgarria. Eta zuk uste, adibidez, formakuntza ze garrantzi dauka artista baten munduan edo lanbidean? Beharrezkoa da formakuntza bat izatea artista izateko edo ez? Esan nahi duzu, formakuntza orokorrean edo formakuntza artistikoan? Formakuntza, bai, formakuntza artistikoa, baina igual, ez du zertan formala izan behar, izan daiteke beste modu batekoa edo... Karo, eski gauza da, bai, nik uste dut formakuntza bat beharrezkoa dela, baina ez daukagun moduan. Hor dago koska, eta gauza asko izan behar dira kontuan. Eski dagoen moduan egina nire ustez karentzia asko daude. Orduan, zure kabuz ere izan dezakezu formakuntza hori, ez? Kursoak egiten edo zure partez kuriositatearen bitartez, ez? Baina interesgarria izango zen hori bilatu ordez, ez? Formakuntza reglatu bat izatea, baina beste gauza batzuekin. Eske, bai, horrela izan beharko zen, baina ez da horrela. Zer aldatuko zenuke? Adibidez, gauza bat aldatu halko bazenu, zer aldatuko zenuke? Adibidez, aipatu behar dut zerbait egiten dutela, dantza kontemporaneoan Burgosen badago kontserbatorio bat oso ona dela, eta nire ustez oso ona da, batez ere, 5. eta 6. mailan azkenengo 2 urteetan, 3 hilabetero, ekartzen dute dantza arloan dagoen orain profesional bat, ez? Hori, kurtso bakoitzarekin prozesu kreatibo bat izateko. Orduan, ostras, 2 urteetan, 6 prozesu kreatibo dauzkazu, 6 pertsona, koreografo desberdinekin, eta nolabait hori jartzen dizu egunerokoan, eta hori, eta prozesu kreatibo batean sartzen zaitu, bestela, dantzan gutxienez, nire kontserbatorioan ez bizitakoa teknika ikasi, ez? Baina, teknika ikasi, baina gero nola sortzen dut. Edo gero, nire ustez, artea baita ere, edo dantza nire kasuan bada baliabide bat ez zurekin konektatzeko. Orduan, askotan pasatzen da, jendeak ez duela berarekin konektatzen, eta orduan gauza hauek nik uste dut baita ere garrantzizkoak direla eta sartu beharko zirela. Eta hori, gehiago fomentatzea... Sorkuntza, bakoitzaren sorkuntza... Bakoitzaren sorkuntza. Hori ja zurekin konektatuko zaitu, direktamente. Orduan hori fomentatzea... Eta zein da zuretzat zoriontsu edo zoriontsu bizitzeko gakoa? Norberarekin egotea, ondo egotea,
Baina ondo egotea ez du esan nahi, pozik egon behar naiz, edo motibatu egon behar naiz, ez. Azeptatzea, ez, edo etortzen dena. Osea, etortzen dena, hori besarkatu, zurekin egon, lasai, behar bat badaukazu ez bilatu kanpoan, osea, asetu behar hori, ez, zure kabuz. Hori ez du esan nahi bakarrik zaudela behar horiek asetzeko, baina ez bilatu kanpoan beste toki batzuetan, hori, zurekin egotea. Eta zu ezaguera propioa, ez? Dudari gabe. Eta badaukazu horrela bukatzeko eszenatoki gainean gertatutako anekdotaren bat edo kontatzeko, Andrea? Eszenatoki gainean. Edo kontserbatorioan, edo... Bueno, okurritzen zait, nire naiz oso grazioso, gauza hauek kontatzeko, baina... Okurritzen zait, behin joan ginen Dinamarkara duo bat estreinatzera, hango konpainia batekin, como super prestigioso da, eta ni así como flipando, eta nahiko nerviosoa nengoen, eta, bueno, ni nerviosa jartzen naiz. Orduan, hori baita urterekin ikasten duzu gestionatzen, ja, gestionatzen dut. Baina momentu horretan ez nuen hain ondo gestionatzen, eta direktoreak etorri izan, eta egin zuen, Tori, edan ardoa. Ardoa? Orduan, te lo juro, orduan, atera aurretik ardoa edaten, eta nien plan. Eta hori, hango zuzendaria edo... Nire zuzendaria. Zure zuzendaria, Ardo eman zituen dantzatu baino lehen. Eta hori, edan ardoa, eta orduan, nik 2 minuto lehenago, ardo basoa, Zenbat urte zenituen? Lautu dezaket? 19, 20, ezakit. Bai. Ezakit oso aholku ona den hori, Ja, pues ez. Baina horrelakoak. Baina horrelakoak. Eta ez zaitez zer gehiago, ezakit. Oso ondo, bai, bueno, kuriosoa da bintzat. Bai. Ba, mila esker, Andrea, eta, bueno, sorte hon zure proiektu guztietan. Bale, eskerrik asko. Eta egonen gara, Iruñetik. Bale, eskerrik asko.